Euskararen inguruko liburuak irakurtzeaz gain, euskaran murgiltzeko barnetegiak aukera ezin hobea dira. Horregatik etorri gara Bakaikura. Eider, azaldu iguzu, zer da barnetegi bat? Nola funtzionatzen duzue? Barnetegi desberdinak daude, bai? Orain Bakaikun gaude, eta hemengo barnetegia da erabat murgildu eta familia handi bat sortu, ez? Azkenean, pues, goizetik klaseak ematen dira, arratsaldez egunaren arabera, ba, batzuetan txangoak egiten ditugu, klasea ematen dugu 6ak arte, eta gauean, ba, horrelako parrandatxoak edo, bai, gainera herri hauetako hauetan jaiak orain dira, eta erromeriak eta han ibiltzen gara. Eta zenbat klase ordu dituzu egunean? Goizean izaten dira, 8:30etatik ordu 2etara. Ontxo. Baina ordu erdiko tartetxoarekin, bai? Eta gero arratsaldeetan, 4etatik 6etara. Gauza da, txangotxo bat edo programatuta badago, azkenean mintzamena lantzen dugu beste era batean, ez? Klasean egon beharrean, bueno, klasean edo kalean, egunaren arabera, ez? Eta adibidez Bilbon egiten duguna izaten da, gauza bera, ordutegia berbera da. Goizez klasea, 8:30etatik ordu 2etara, guztiok batera bazkaltzen dugu, kafe antzokian, eta 4etan berriro klasea ematen dugu, edo txangoak egiten ditugu, 6ak, 6:30ak arte, pixka bat Bilbo ezagutu, Bilboko kultura, edo kanpora egiten ditugu txangoak, eta gero, pues, bakoitza bere etxera joaten da lo egitera. Azkenean mundu guztiak edo ez dauka aukerarik, hona etortzeko astebete edo 2 aste pasatzera, ez? Eta ze jende mota etortzen da gaur egun? Denetarik daukagu. Aste honetan adibidez, ditugu gaztetxo batzuk, bueno, gaztetxoak 16, 17, 18 urte, ba hori, azkenean, ba, perfila prestatu behar dutenak, edo EGA, edo euskara pixka bat indartu nahi dutenak, ez? Nahiz eta B ereduan ikasi, gero badakizu euren artean batzuetan ez dute euskaraz hitz egiten, orduan hori ere bultzatu egin behar da, ez? Eta gero, ba, jende heldua komunikatu nahi duena. Azkenean hona jendea etortzen da, bale, perfil bat, lortzeko bestea, baina gehien bat euskaran murgiltzeko, ez? Ez daukatelako aukera askorik edo etxean edo euren inguruetan. Orduan batzuk beraien oporretan etorriko dira? Bai, bai, bai. Batzuk esaten dute, bueno, nik hartu ditut oporrak hilabete eta hemen egongo naiz hilabete osoa. Jo, izango zara Bakaikuko erregina ja, ezagutuko duzu guk baino hobeto. Baina bai, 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 oporrak sakrifikatzen dituzte, baina bueno, nik uste dut ondo pasatzen dutela, ez? Azkenean parre batzuk egin ditugu. Eguraldi ona egiten du, jendea pozik dago, atzo adibidez egon ginen, ba hori, pelikuletan jolasten, eta gainera jendea pikatuta eta Eta gaztetxoak non dauzkagu orain? Ba, han, uste dut, atsedenalditxoa izango dela orain. Joango gara ikustera? Ah, bale, Ea zer goazen egiten duten? bere Venga. Kaixo, kuadrilla, zer moduz? Ea, esaiguzu, nondik etorri zarete zuek? Nik Donostiakoa naiz. Nik Bilbotik. Santurtzi. Eta gu Gasteizkoak. Deustutik biok. Eta zergatik etorri zarete hona? Ba, euskara ikasi nahi dugulako eta prestatu edo gehiago hitz egin eta lagun berriak egin. Bai, berbera, euskara sendotu, lagunak egin, ondo pasa. Bai. Bai, eta euskara hobetzeko eta hori, hobeto hitz egiteko. Zuek zuen herrietan egiten duzu euskaraz? Ez asko, Bilbon ez da egiten asko, baina bueno. Ba, Santurtzin bezala, ez da asko hitz egiten. Ba, Gasteizen ez da. Bueno, Eta ondo pasatzen duzu hemen edo? Bai. Bikain, primeran, paletan aritu gara. Beste herrira joan gara. Bai. Hori. Joango gara mendira ere. Bai. Eta igerilekuetara. Eta bai, joango gara. festetara. Eta festak, herriko festak hasiko dira hurrengo astean. Eta ariketak eta egiten dituzu edo? Bai. Gauean jokatu genuen mimika, jolas batera, eta oso ondo pasatu genuen. Nork irabazi zuen? Gure taldea, gure taldea, gure taldea. Eta gaur beste bat. Eta gaur beste bat, nork irabazi du gaurkoan? Edo galdu? Galdu Maite eta biok. Bueno. Aizu, eta hemendik zuen etxetara itzultzerakoan euskara gehiago egingo duzu oporretan, ez? Saiatuko gara behintzat. Saiatuko gara. Bueno, ba ondo pasa eta asko ikasi, bai? Agur! Gau eta egun euskeraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Bakaikukoaren helburu berberak dituzten beste barnetegi batzuk ere badaude. Adibidez, AEKaren familia barnetegiak edo barnetegi ibiltariak oinez eta bizikletaz. 40 urte bete dituen Maizpide barnetegiarenak eta beste hainbat. Baina helduak ez dira euskararekiko interesa duten bakarrak. Izan ere, euskara ardatz duten haur eta gaztetxoentzako udalekuak ere egon badaude. Mota guztietakoak gainera.